Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak mobilizazio astea abiatu du gaurtik baraualdi itxialdi batekin 1.080 euroko gutxieneko pentsioa aldarrikatzeko. Ostiralera bitartean protestak eta dituekin mahai inguruak prestatu dituzte eta datorren larun batean martxoaren 18an Bilbon izango den manifestazio batekin itxiko dute astea. Komunikabideetara bidalitako ohar batean azaldu dutenez, Euskal Herriko pentsioak 8,5% igo arren, 69 ez dira hileko 1.000 eurora iristen, eta horietatik 77 emakumeenak dira. Inflazio handiak milaka pentsiodunen egoera okertu duela azpimarratu dute. Horrekin batera, politika publikoen eta bereziki zerbitzu soziosanitarioen okertzea salatu dute. Arratsaldeon, esan bezala 1.080 euroko gutxieneko pentsioa exigitzeko Euskal Herriko pentsiodunek beste urrats bat eman dute. Itxialdia eta baraua abiatu dute gaur, Aiara Durreta. Pentsiodunek gaur abiatu dute itxialdi baraualdia, 1.080 euroko gutxieneko pentsioa berehala ezartzea exigitzeko. Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak beste urrats bat eman du eta gaurtik martxoaren 18 arte itxialdia eta baraualdia egingo dute 150 bat pentsiodunek eta horrez gain egunero protestak eta hitzaldiak antolatu dituzte. Gainera mobilizazioarekin bukatzeko larun batean Bilbon manifestazio erraldoia egitea aurreikusten du mugimenduak Bilboko Eliptika plazatik abiatuta eguerdiko 12etan. Eta horietan guztietan, herritarrei parte hartzeko deia zabaldu die mugimenduak. Mobilizazioetan Eusko Jaurlaritzari eta Nafarroako gobernuari eskatuko diete gutxieneko pentsioa 1.080 euroraino osatzeko eta Madrilgo gobernuari 1.080 euroko gutxieneko pentsioa ezartzeko. Astelenero legez protesta egin dute gaurkoan ere pentsiodunek Bilboko udaletxearen atarian. Goiz honetan gainera manifestazioa egin du mugimenduak Bilbon duen egoitzaraino. Bertan egin baitute itxialdia eta baraua egingo dute ere. Aiara. Pentsio reformaren azken blokeari heltzeko gaur bildu dira berriro Madrilgo gobernua, patronala eta sindikatuak. Ostiralean ere bildu ziren eta Komisiones Obreras eta UGT sindikatuak gobernuak proposatutako neurriekin alde agertu ziren. Besteak beste, reformarekin erretiratzen direnek aukeratu ahal izatea kotizazio epea, hau da azken 25 urteak edo 27 urterik onenak. Patronala aldiz guztiz kontra kokatu da eta Euskal Herriko pentsiodunen mugimendua ere kritiko agertu da. Eta iparraldera begira berriz, 11 egunez eztabaidatu ostean Frantziako Senatuak pentsio erreformaren testua onartu zuen. Atzo Parisko Senatuak argi berdea eman dio pentsio erreformari. 185 senatarik alde bozkatu dute eta 112 aurka. Orain, batzorde batean aztertuko dute gaia testua adosteko eta legebiltzarreko 2 ganberetan bozkatuko dute berriz martxoaren 16tik aurrera. Eta lan gatazketara salto, Petronorren sindikatuek ez dute aurrera pausorik ikusten negoziazio kolektiborako 6. bileran eta presio egiteko lanuzteak eta greba egunak antolatu dituzte. Aiara. Bueno, aldan moduan, ikusten duzu hemen gaude batzuk, baina beste batzuk ezin dira etorri lanean da egon behar direlako legez. Enpresak esaten dago greba jarratzen dituzten bitartean ez dela elkartuko, ezin dela horrela hitz egin, da ikusiko dugu zer erabakitzen dugun hemendik aurrera, hurrengo greba eta gero, ea berriro beste baldintza batzuk bilatzen ditugun, enpresak nahi izango duen hitz egin orduan ez dagoela greba mahai gainean, eta ikusiko da zertan eta norantza joaten garen. Langile gehiago sartu beharko lirateke, berauek ere formatu egin beharko lirateke, da gaur egun ez dagoen ez inor formatzen, bardun gatza izango da jolako marrak ez gainditzea edo ikustean ona heltzen garen. Eta gizarte arloan 2023rako udalekuak programak ia 4.000 plaza eskainiko ditu. Izenak emateko epeak Gipuzkoan martxoaren 20tik 28ra izango dira, Bizkaian 20tik 29ra eta Araban berriz 22tik 31ra. Udako kanpamentuen xede nagusia aurrei bizikeditzako gune ludiko bat eskaintzia da. Beraien autonomia personala sendotzeko baliabide bat familien eskura jarriz.
Horretarako honako xedeak sustatzen dira. Haurrak natura ingurunera hurbil daitezen ahalbidezia eta ingurumenaren zaintzaren ardura hartzia. Euskararen erabilera areagotzia. Ohiturak eta kultura baliabideak ezagutaraztia. Adiskidetasuna eta elkartasuna indartzia. Eta berdintasunean eta begirunean oinarritutako jarduerak integratzen lagun. Eta kulturarloan Oskarren gauaren 85. edizioa ospatu da eta Everything Everywhere All at Once film bizi eta bitziak erabateko nagusitasuna agertu. Everything, everywhere, all at once. Mom, I just want an Oscar! To the mommies, all the mommies of the world, to our moms. We just won an Oscar together! This is proof that dreams dream big and dreams do come true. Oh, my goodness. Guys, you just won Best Picture. We are all ready for it. Please help us. Keep animation in the conversation. RRR has to win, pride of every Indian, and must put me on the top of the world. Ongietorriak arratsaldean gaur albistegira. 1.080 euroko gutxieneko pentsioa exigitzeko Euskal Herriko pentsiodunek beste urrats bat eman dute itxialdia eta baraua abiatu dute gaurtik martxoaren 18-ra. Ja, kokotraino gaude, ja, oain dela 5 urte pasata, hasi ginen eskatzen, beste neurri batzuen artean, 1.080 euroko gutxienezko pentsio moduan, eta guretzako, garaia, denbora iritsi da, ja, behin betikoz konpontzeko kontu hori. Ia 200.000 lagun daude, bai Nafarroa eta Erkidego hau kontuan hartu egiten badugu, ia 200.000 lagun, eta horietatik 154.000 edo emakumeak dira. Hori, gaur egun esan edo, 21. mende honetan eskandalosoa da hori. Gu bizigaran tokian esan edo, eta hau da Europako mendebaldea honetan, eta hain justu be, gure Erkidego bi hauetan dirua egon badago. Behar den gauza bakarran ikuste dutela momentu honetan borondate politikoa eta gero, normatiba bat edo zerbait egitea osagarritzeko Madrileko gobernuek ez badu hori konpontzen. Oraintxe bertan eskribak azaldu dituen proposamenak horti doaz, horrek esan nahi du gure ekimenak baduela ondorioa eta emaitzak ematen ari direla, ez bakarrik pentsio gutxienekoa, baizik eta genero arrakaldari ere kaso egin diote, baina ez da nahikoa. Beraiek esaten dutena, hemendik 2027 urte arte gehiegi da. Nahi dugu ja hori bere alaxeia. Ja, nahikoa da, hainbeste bueltan matea, eta batez ere kontua denean emakumeentzat batez ere. Horri eragiten dio gehien bat. 10 pentsiodunen artetik 7 edo 7,5 izango dira emakumezkoak 1.080 eurotik behera daudenak. Eta Ipar Euskal Herrian, 11 egunez eztabaidatu ostean, Frantziako Senatuak pentsio erreformaren testua onartu zuen atzo Aiara Durreta. Parisko Senatuak argi berdea eman dio pentsio erreformari. 195 senatarik alde bozkatu zuten, 112 kontra eta 37 abstenitu ziren. Orain batzorde batean aztertuko dute gaia testua adosteko eta legebiltzarreko 2 ganberetan eztabaidatuko da berriro martxoaren 16tik aurrera. Beraz, Asamblea Nazionalean daude jarrita foko guztiak eta lehia bizia espero da.
Macronek erretiro adina 2 urtez atzeratu nahi du erreformarekin. Hau da, 62 urtetik 64 urtera atzeratu nahi du. Eta horrek haserrea piztu du herritarren artean, eta egunotan greba, mobilizazio eta protesta ugari egiten ari dira. Bada testua batzordean, aztertuko den egunean, hau da asteazkenean berriro mobilizazio eguna izango dute iparraldean eta Frantziako lurralde osoan sindikatuek deituta. Euskal Herri antiimperialistaren alde mobilizatu dira asteburuan NATO ez aldarria ozenduta. Manifestariek gerra eta miseria gaitzetsi nahi izan dute. Euskal Herria emantzipaziorako borrokak txanpon beraren aurpegi, klase borroka askapen nazionala iparra, irautze integrala eraginkortasuna, dogma bakarra, dogma bakarra. Ez denitotzen gaituzten katea jarrai isiltasunean oiuka, pragmatismo dialektikoa honestitate irautzailea. Bestalde, Frantziako Macronen gobernuak iraganilean adierazi zuen HTaren bordele eta akize arteko trenbidea ez dutela 2052 baino lehen amaituko. Horrek Euskal Y-arekin egingo duen lotura are zeharo atzeratzen du. Frantziako Macronen gobernuak iraganilean adierazi zuen abiadura handiko trenaren bordele eta akize arteko trenbidea ez dutela 2052 baino lehen amaituko. Horrek Euskal Y-arekin egingo duten lotura ere zeharo atzeratzen du. Izan ere hasiera batean, Ipar Euskal Herriaren eta hegoaldearen loturak 2030erako egon behar zuen amaituta. Frantziak atzerapen horiek administrazio arloan izandako arazoekin eta krisiak aurrekontuetan izandako ondorioekin argudiatu ditu. Bada Euskal Y-arekiko lotura 2052 arte atzeratzeko Frantziako gobernuak adierazitako asmoan ostean, Kantabriako, Asturiasko eta Galiziako presidenteekin batzarra egingo du Iñigo Urkullu lehendakariak Ajurianean. Helburua da Emmanuel Macronen gobernuari presio egita lotura hori azkar dezan. Jaurlaritzak dio onartezina dela Europar Batasunarentzat lehentasunezko proiektua izanik, Frantziak mugazgendiko proiektua 2052 urtera arte atzeratzeko duen asmoa. Jarraian Arantxa Tapia Eusko Jaurlaritzako ekonomiaren garapeneko sailburua. Gure herriak, gure ekonomiak eta gure gizarteak hori ezin du onartu. 2052 oso urruti dago. Europak esaten duenean hori lehentasunezkoa dela, nik uste guztion artean lehentasun hori aurrera eraman behar dugula eta bultzatu behar dugula. Ildo horretan Bruselari esku har dezala eskatu dio Jaurlaritzak. Asmo horretan bat eginda alde dituzte Espainiako gobernua eta Europako batzordea. Europar batzordeko iturriek iragarri dute datorren asteetan Frantziako agintari azalpenak eskatuko dizkietela mahai teknikoan. Izan ere uste du Frantziako gobernua ez dela egoki zuzentzen ari trenbide berrietarako iragarri duten 100.000 milioiko inbertsioa. Baina Eliseotik momentuz behintzat lanak ez dituzte amaituko 2052 arte, eta hori aurre ikusitakoa baino 12 urte beranduago litzateke. Gatikako interkonexio elektrikoak 1.000 milioitik gorako gainkostua pilatu du, 1.750 milioi euroko kostua izango zuen ustez, Espainiako eta Frantziako estatuen arteko truke elektrikoen ahalmena bikoiztuko duen itsaspeko kableak. Makroegitura Euskal Kostaldetik abiatuko da. 1.750 milioi euroko kostua izango zuen ustez, Espainiako eta Frantziako estatuen arteko truke elektrikoen ahalmena bikoiztuko duen itsaspeko kableak. Makroegitura Euskal Kostaldetik abiatuko da eta dagoeneko 3 urteko atzerapena eta 1.000 milioi euro inguruko gainkostua pilatu ditu. Zenbait razadura aldaketek aurrekontu handitzea ekarri dute, baina ez horrek bakarrik, azken urteotan hainbat arrazoirengatik materialen garestitzak ere fakturak handitu ditu. Eta gaur-gaurkoz, 2.700 eta 2.850 milioi euro bitarteko kostu aurreikusi dute. Gai kostu hori gehien bat Espainiako estatuaren bizkar geratzen zen, a priori makroazpiegitura berriaren onuradun nagusia baitzen.
Orain baina Parisek interesante jarri du azpiegitura horretan eta kostuak banatzea onartu du. Akordio berriaren arabera bi lurraldeek ordaindu beharreko kostua 2.390 milioi eurokoa izango da, zati berdinetan banatuta, Espainiarentzat eta Frantziarentzat. Hortik aurrera 2.700 milioira arteko gainkostua Espainiako eta Frantziako elektrizitate sareek estaliko dute. Bizkaiko golkoan zeharreko itsaspeko interkonexioari esker gaur egun 2,8 gigabateko ahalmena dute. Martxan dagoen azpiegiturarekin ia bikoiztu ahal izango dira bi estatuen arteko truke elektrikoak. Behin amaituta sustatzaileek defendatzen dute trukea ia 5 gigabatera igoko dela. Proiektuak ordea kexek jaso ditu elkarte ekologisten aldetik. Azpiegiturek eragindako kalte zehatzez gain interkonexio handi horiek elikatzen duten ereduak kritikatzen dute. Ekologistek uste dute kontsumituko den tokian elektrizitatea ekoiztaren alde egin beharrean beharrez duten lurraldeetan azpiegitura sortzaile handiek bultzatzaren alde egiten duela makroegitura honek. UEMak eta Nafarroako gobernuak hitzarmena sinatu dute euskararen erabilera areagotzeko ekimenak bideratzeko. Ekimenak 30.000 eurorekin lagunduko ditu Nafarroako gobernuak, besteak beste euskararen inguruko aholkularitza, itzulpen zerbitzua eta gazteentzako udalekuak lagunduko ditu. Gai aldatuta berriz, martxoaren lehenean, Zabaiako espetxean hildako gaztearen gorpua bilatzen ari da haren familia. Algeriako aireportuan behar zuen, baina espero zen hegazkinean etzen iritsi. Azkenean familiak astelehen honetan jaso du hildakoaren gorpua. Bestalde, Arartekoak Jaurlaritzari Euskal Herriko espetxetan izandako bi heriotzen informazioa eskatu dio, biolentzia burokratikoa eta instituzionala salatu dute senideek. Otsailaren 28an Zabaiako espetxean 22 urteko isolamendu egoeran zegoen pertsona baten gorpua aurkitu zuten. Maleken familiak azaldu duenez, suizidio protokoloan ez zegoen sartuta eta heriotzaren kasuan pertsonatzea erabaki du. Presoa zein egoeratan zegoen ikertzeko, aurreko asteetan zein heriotzaren egunean bertan, espetxe administrazioak nola jokatu zuen jakiteko. Salaketa Arabak eta familiak gogor salatu dute erakundeek izan duten jarrera. Hainbat arazo burokratiko izan dituzte Maleken gorpua Argeliara bere familia biologikoarekin bidaltzeko. Besteak beste hildakoaren pasaportea galduta zegoen. Martxoaren 10ean zenide batek iragarri zuenez gorpua Argeliara bidali zuten, baina igandean aurreikusita zegoen hegazkinean ez zen ailegatu. Azkenean, astelehen honetan familiak jaso du Maleken gorpua Argelian. Justizia Sailarekin egon ginen negoziatzen ia bi egun, gure gorpuari eta gure familiarreari negaregin baino, negoziaketan egitera egon gara behartuta. Jarrera guztia, violentzia instituzional bezala bizitu izan dugu momentu guztian, eta gure dolua noiz hastiko zen zaildu du, ez? Beraz, nik uste instituzioak ere humanitatez eta duintasunez tratatu behar dute bai presoak eta baita bere senideak oso momentu latzak eta gogorrak direlako guretzat. Bestalde, Arartekoak informazioa eskatu dio Jaurlaritzari Euskal Herriko espetxeetan gertatutako heriotzei buruz. Eusko Jaurlaritzak Martutenen eta Zabaian izandako heriotzen inguruan ikerketa zabaldu du gertatutakoa argitzeko.
Aralar zeharkatuko duen gasbidearen aurka mobilizatzeko deia egin dute martxoaren 26an Lekunberrin. Bideo batean zabaldu dutenez, Naturgy taldearen parte den Netja enpresak 14 kilometroko gasbide bat eraikitzea aurreikusi du Arakil eta Lekunberri artean. Netja enpresak lurren jabei desjabetze espedienteak bidali zizkietenean hasi zen kezka herritarren artean. Bestalde, Gure Eskuk nazioarteko konferentzia bat antolatu du apirilaren 22rako Fikoban Irunen itsasargia eztabaidaren egitasmoaren barruan. Orain 10 urte Fikoban aurkeztu zuten Gure Eskuren herri dinamika eta hamarkada baten ostean bertara itzultzeko gonbita egin die Josue Txaburu bozeramaileak gaur goizean Euskal Herritarrei. Duela 10 urte Fikoban ginen. Eta Fikoban ginen Gure Eskuren aurkezpena egiteko. Eta gaur 10 urte geroago, itsasargia nazioarteko konferentzia iragartzen dugu apirilaren 22rako. Gure etorkizun politikoa erabakitzeko besteekin batera eta hainbat herrirekin batera, itsasargia piztuko dugu. Irlanda, Eskozia, Katalunia, Galizia eta Euskal Herriko hainbat islari, mahai baten bueltan hizketan jarriko ditugu. Lurralde gatazken konponbideaz eta baita ere herritarron aktibazioaz. Horretaz gain baita ere, apirilaren 22an, azaroan hasi gendun prozesu bati bukaera emango diogu. Aipatzen ari naizena da, itsasargiaren prozesua. Eta bertan, Euskal Herriari eta Euskal Herritarroi Gure Eskuk proposamen politikoa azaleraziko zaie. Bestalde, egunean bertan, Euskalgintzak deitu du manifestazio bat Baionan. Eta Gure Eskuk gaur iragarri du bat egiten duela manifestazio horrekin. Araban antzerkiez, kontzertuez eta erakusketez gain, beste hainbat aukera daude aisia. Hain zuzen ere. Online jolasteko, gaiminaren gaineko gauza praktikoak ikasteko eta kultura horren inguruan beste gazte eta nerabeak ezagutzeko aukera dute bertan. Izan ere, elkartzeko eta bideojokoen eta elektronikaren arloko jarduerak partekatzeko gunea da. Bi helburu nagusi ditu. Alde batetik, gazteei aisialdiko alternatiba bat eskaintzea asteburutan hona etortzeko, eta beste alde batetik baita prebentzio kanpaina bezala planteatu zen, nagusiki igual bideojokoekin etxean ibiltzen diren gazteei aukera emateko baita hona etortzeko eta beste gazte batzuekin harremanak izateko eta harreman horiek eraikitzen juteko, ez? Sartzen dira eta nagusiki dutena da lehenengo asanblada moduko bat iten dugu, gai orokorretaz hitz egiteko, nola doan espazioa, ze proposamen dazkaten hobetzeko, albisteak, informazio berria, ingo ditugun tailerrak, dinamika, jarduerak, eta hori egin ondoren, zuzenean jartze dira, banatze ditugu, 3 espaziotan, eta jolasten hasten dira, depende eguna, segun eta eguna. Egun batzutan dakagu dinamikaren bat edo tailerren bat, ordu bat egoten gara hor gutxi gora bera dinamika hori garatzen, eta beste egun batzutan zuzenean etortze dira jolastera eta ondo pasatzera. Hona etortzeko inbarko luketena izango litzateke alde batetik, udaleko web horritik inskripzio dokumentua bete eta hona ekarri, edo bestela hona etorri eta zuzenean fisikoki bete, guri entregatu eta hortik horrera etorri alko lirateke. Escape Roomen eskaintza zabala da Gasteizen eta Araban. Umeentzako aretoak prestatu dituzte, beldurrezko gaiekin lotura dutenak sortu dituzte, baita euskaraz egin daitekeenak badaude ere. Enigma iez gelan historia guztiak euskaraz disfrutatzeko aukera izango dugu. 4 historia desberdin daukagu, lehenengoak hain deitzen da,
hau azkena egin dugula da. Eta espazioko ontzi bat da, futurista bat, eta asko gomendatzen dugu. Gero daukagu bizitza nuklearra, hau bunker sovietiko bati buruzkoa da. Gero honetako bigarren partea daukagu, azken ameslaria. Eta azkenengoz, exorcistaren alaba daukagu. Eta hau beldurra sustoak baizik da, ematen dira. Eskaintzen ditugun aukera guztiak, gazteleraz, naiz euskaraz, naiz ingelesez eskaintzen ditugu, baina ekintza gehiago eskaintzen baditugu, bai euskaraz egingo ditugu ere bai. Eta kiroletan, Iruñeko udalak, Nafar gobernuak eta pilotaren sektoreko ordezkariek Iruña pilotaren munduko hiriburu bilakatzeko proiektua aurkeztu dute. Iruñeak pilotaren munduko hiriburua bihurtu nahi du. Eta horretarako, Iruñeko udalak, Nafarroko gobernuak eta sektoreetako ordezkariek Iruñea pilotaren munduko hiriburua proiektua aurkeztu dute Labrit pilotalekuan. Aunitzetan gertatzen ez bada ere, alderdi guztiek bat egin dute proiektuaren proposamenarekin. Bai, baina hori da igual pilotak izan dezakena, ez? Hori da, eta batez ere hori da pilotak izan behar duena, ez? Politiko ibixa talde batera utzi eta pixkat aipatu dudana ere, bai, ez? Nik uste, pilotan ere, pilotaren barruan ere, klubak daude, pilota enpresak, modalitate desberdinak, eta gero, politika ere batzutan sartu egiten da, orduan, nik uste proiektuenek izan dezaken hori garrantzitsuena hori dela, ez? Bertzeren artean, egitasmoa, pilota tokiko eta eskualdeko erreferentzia, kultur, kirol eta ekonomia eragile bihurtzea izanen da. Haur eta gazteengan paratu dute fokua. Nik uste horrelako proiekturen batek indarra eman dezakela, haurtzaroan, bai neskak bai mutilek kirola hautatzerako momentuan zer aukeratu galdetzen dutenean bere buruari, komunikabideetan edo kaletan presentzia izateak nik uste hautatze prozesu hortan eragin dezakela, pixkat ikusarazteko bai. Ordezkariek aurkezpenean azpimarratu dute Iruñea pilotaren sehaska izan dela eta polita litzakela proiektuak argia ikusiko balu. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan, Ernaik larunbatean aurkeztu zuen orainari abestiarekin agurtuko zaituztegu. Gustatuko zaizuelakoan, besterik ez gure aldetik. Horiek izan dira arratsaldeak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eu satarian daudela eskuragarri. Gero arte. Norena da idazten dugun historia, zeini erauzi gura, zaio memoria, diren gauzen erroak bilatzen ditugu, ez direnak sortzea baitugu helburu. Horretan, marraztuko ditugu galdera, erantzuna bekintzak berak nor da bilzaintzen, nor lanean, nor da bilantzan, sukaldean plazan. Ertzetan guztiontzat etxeak eraikitzeari ekin.